Kaixo, ongi etorria. Bi problema egingo ditugu. Lehenengo mailako ekuazioak lantzeko. Eta problema horrela dio. 2 litro esne, 4 litro olio eta 3 litro batido erosita, 21,70 euro ordaindu dugu. Punto. Batidoa esnea baino euro bat garestiagoa da, eta olioa esnearen prezioaren hirukoitza. Aurreko datu horiekin kalkulatu ahal dezakezu erosi dugun edari bakoitzaren prezioa. Hemen, datua jartzerako informazioa atein bat dugu. Eta ekuazioentzako beste batzuk dira. Ez dira informazio berdina. Orduan, kontuatu badi bazea, erdiko esaldia datuentzako da. Zer jartzen du batido esnea baino euro bat garestiagoa eta guzti. Eta ekuazioarentzat da goikoa. Identifikatu behar ditugu bakoitzarentzat zer den. Orduan, datuantzat hau hartuko dugu eta ekuazioarentzat goiko esaldia. Orduan, azpimarratuko dut hau, datuentzat batido esnea baino euro bat garestiagoa da. Eta olioa esnearen prezioaren hirukoitza. Hori jarrita, zein da denetan merkeena? Izango da, esnea, ezta? Esnea jarriko dut hemen, batidoa eta olioa. Esan dugu, esnea merkeena dela. Horrez esan nahi du, batidoa esnea baino euro bat garestiagoa da. Horra jarriko dugu, bat gehiago, isa gehi bat. Hau pentsatuko dugu, eurotan dagoela. Eta olioa esnearen prezioaren hirukoitza. Horra hartu behar dugu esnea, eta bidarriru. Horra datuak hemen ditugu. Hemen jartzen du, 2 litro esne, 4 litro olio, 3 litro batido. Eta hori da, ordaintzen duguna. Horrengo duguna izango da, jartzen ditugu, hiru horiek batutzen ditugu, eta eman behar digu, batuta, 21,70. Hiruak batu behar ditugu. Orduan, asko gara lehenengoarekin. 2 litro esne, orduan, bakoitza bain bada isa, jarriko dugu, 2 isa. Arruxa, ez da lehenengoa. Urrengoa, 4 litro olio. Horra hartu behar dugu, hau, eta zer behar dugu, biderlau. Horrean, izango zateke, 3 isa, eta hau, laukin bidertu. Eta azkena, 3 litro batido. Horra hartu behar du batidoa, jarri isagi bat, eta hau, biderriru. Horrean ditugu, 2 esne, 4 olio, 3 batido. Orduan, ekuazioa dugunean, hau dela zarena, orain, zuzenean hasiko gara. Parentesiak kenduko ditugu, eta biderkata hau ere egingo dugu. Horra jarriko dugu. 2 isa gehi. Hau da, 2 isa. Eta hemen dugu, biderkata bat, banan bidertu egin behar dugu. Izango zateke, 3 isa gehi 3. Horrean hasiko gara laburtzen. Hemen ditugu, 2 gehi 12 gehi 3. Hori dira 17 isa. Gehi 3. Berdin, 21,70. Horrein, egingo dugu izango da, isak ezkerretan daudelako, zeskubitaz dugu, kenduko dugu 3. Era hortara, geldituko zegu, isa bakarrik, 17 ezkerrean. 17 isa, izango zateke, 18,70. Horrein zer egin behar dugu, biak zatitu behar dugu, zeinekin, koefizientearekin, 17ekin. Horrean, jarriko torrela, 17ekin zatitzetu biak, eta hau joaten da, isa izango da, eta zatiketa egiten badezu, ikusiko duzu gelditzen zaitzula 1,1. Horrean, badakigu, zer baden esnearen prezioa. Zer jarriko dugu orduan? Jarriko dugu hiruak, esnea, batidoa, eta olioa. Hasiko gara orduan. Esnea da isa, orduan da, 1,10 jarri behar dugu, noski. Batidoa, isa gehi bat, orduan, hau, gehi bat, izango zateke 2,10. Eta olioa imadu biderriru, orduan, hau biderriru iten bada, atako zegu 3,30 euro. Eta horrela emaituko genuke problema hau, guazen bestearekin.
bigarren problema irakurri dezagun jartzen du. Aurkitu angeluen balioak. Eta hemen informazio bat dute datuak jartzeko. Zenbat ditugu? 4 angelu ezta? Alfa, beta, gamma eta delta. Horran, hori da ingo duguna lehenengo. Jarri datuak. Alfa, beta, gamma eta delta. Orain, hasiko gara lehenengoarekin. Alfa zer da? Angelu zuzena da. Hau angelu zuzena bada, aldatu zekiguela, eta jarri erauntara, zuzenak horrela jartzen dielako, eta da, itzuli guztiaren laurdena, 360 laurdena. Ero, bueltardiaren erdia, izan bezateke, 80 gradu. Oia badugu. Eta horren, erabaki bat dugu, zein den txikiena, eta segurazki horrela errexo egingo dugu. Zein da hirutan txikiena? Gamma, ez da? Hori deitzen baino isa, honetreko geha dibidez, ez honela. Zer jartzen du beta eta deltan arteko erlazioa, honetreko geha. Delta angelua gammaren hirukoitza da. Orduan, hau da, honen hirukoitza. Hau da isa, horren da, hirukoitza zer jarriko dugu? Hiru isa, hiru bidan isa. Eta falta zegu beta. Eta betak zer jartzen du? Beta angelua da, delta angelua baino 25 handiagoa da. Hau da, hau baino 25 handiagoa, hau da jarriko torrela, hiru isa gehi 25 gradu. Datua balde. Horrein, ekuazioaren entzat, zer ez zegu? Ez dute informazio gehiago ematen, ez da? Hemen horrela. Hemen bai, irudia ikusten dugu. Zer da? Lauki bat, 4 alde ditu. Eta horrean, angelu guztien batura zein izaten da? 360. Orduan, batzen baitut denak, atako zait, behar dit, 360. Hoi dekotena, 80 gehi, 3 isa gehi 25. Gehi isa. Gehi 3 isa, zenbat da? 360 gradu. Hoaneko dutela izango da, laburtu. Orduan, ditut, 3 isa, gehi isa, gehi isa. Diala, 7 isa. Eta gai askiak bi hau dira. 80 eta 25. Biak batutzen baitut, atatzen zen, 115. Eta hori da, 360 gradu. Zer egin behar dut? Isaia azkarrean daude. Orduan, kendu behar ditut. Bietan, 115. Era hortara, hemen gabe geldituko naiz, 7 isa, eta hemen geldituko zen 255 gradu. Orain, zatitu beharko dut biak zinekin. Zati 7 eta zati 7. Horra, jarriko dut berdin. 7, zati 7 da bat, beraz, isaia isolatua dugu, eta 255 zati 7 egiten baduzu, atako zezu, 35. Horra, gu badakigu, isak 35 dela. Horra, hortik atako dugu beste guztiak. Jarriko ditugu denak, alfa, beta, gamma eta delta. Horra, esan dugu hau dela 80 gradu, hau isa da, beraz, izango dira 35 gradu, batez ez du beste biak. Delta egin behar dugu hiru bider isa, hau da, hiru aldiz 35 dela, 105 gradu, eta betaren zatzen behar dugu hiru isari, honi, batu 25, horran, 130 gradu atako dira. Zein behar dugu orain, benez ikusi, ondo eta zegoen, egiaztatu. Hordak, 5 10, bat bururako, 9 bat 10, eta 6, bat bururako, eta 360 gradu. Horrak, ondo egin dugu, erantzuna, zuzena da. Hau izango izateke, emaitza. Honela emaitza ditugu buruketak, beste bat arte, ondo izan. Agur?